Bueno, azken txanpa, orain bai, hasiko dugu, eta ja, egingo dugu benetan lurrera jaitsi, ez? Bueno, atzoko egunean eta gaur goizean ere, <clears throat> jakin, orokorrean jakin bagenekien ideia hori, gero eta okerrago gaudela, gero eta krisi handiagoan gaudela, eta atzo esate zen, ez, nolabait, errealista izan, baina aldi berean, baina zerbait egin daiteke, ez? Hori ezinbestean pentsatu beharra dago, bestela ez ginake hemen egongo eta ez dakit zer egingo genuken, ez? Eta noski zerbait egin litekela. Eta horregatik ekarri ditugu orain, lau ekimen tokiko eskalakoak guztiak, Euskal Herrikoak eta eremu diferentetakoak nolabait krisi ekologiko eta klimatikoari, aurre egiteko erantzun bat ematen ari direnak, bai? Gauza praktikoak. Lau eremu dira. Bat izango litzateke deskarbonizazioari lotutako ze ekimen, edo ekimen bat horri lotuta, alegia energia, kontsumoari dagokion horretan zer egin daiteke, eredu bat. Bigarrena da, kutsadurari lotutakoa eta, nolabait, hondakinen tratamentuan, eta Usurbilko eredu berritua, eta gainaz, nolabait primiziaz orain hemengo ereduaren garapenaren berri emango dute lehenengo aldiz. Hirugarrena da, elikadura subirautzari edo beste, elikadurak sortzeko, kontsumitzeko eta zabaltzeko beste modu bat ere badela, eta, Nafarroako Jauregia etxaldekoak etorriko zaizkigu, eta bukatzeko, basogintza. Azken aldian, behintzat paperetan eta entzuten ari garen hori Euskal Herrian, basogintzan, basoen kudeaketa, eta hor, basogintza industrialaren aurrean ze alternatiba. Praktiko eta erreal dagoeneko martxan dauden hainbat Euskal Herrian, horietako bate etorriko zaigu hona. Beraz hasteko, gurekin daukagu Eider Murgoitio, Goienerreko kidea, eta nik, bi hitzetan bakarrik Goiener zer dan, kooperatiba bada, eta nolabait deskarbonizazioaren edo karbono isurketen, arazoaren aurrean planteatzen den kooperatiba bat, energia kooperatiba bat, helburu horrekin, eta esplikatuko digu pixka bat zeintzu dian helburuak eta zer lan egiten duten, ez da? Eta nola, honelako planteamentuak eragina duen, irudikatzen, ari garen eta praktikan jartzen ari garen etorkizuna hemen balitz, ez da? Atzo, biziko kideek esate zuten hori, ez? Etorkizuna hemen dago eta heldu behar zaio eta asmatu behar dugu, ez da? Beraz, Eider, nahi duzunean. Vale. Hola, bai. Vale, eguerdi on danoi eta, Loreak aipatu den moduan, ni, Goienerreko, langilea naz, eta pixkat nator zuei azaltzera, gaur egun, Goiener taldea edo, pixkate gure egunerokotasuneko lanakin, zer ekartzen dugun Euskal Herrira, hein handi baten. Orduan, hemen azaltzen da moduan, Goiener, energia kooperatiba bat da, eta Euskal Herrian, gure energia propioa, sortu eta kontsumitzeko alternatiba bat izango litzake. Orduan, hasteko, aipatzia, Goiener dala kontsumo kooperatiba bat irabazi asmorik gabekua, 2013garren urtean sortu zana, Euskal Herriko txoko desberdinetako, 30 pertsona bolondresen eskutik. Orduan, esaten dugu, Goiener kooperatiba bat izateaz gain mugimendu sozial bat dala, eta etorri zan, gaur egun daukagun modelu energetikoa aldatzeko. Orain dela 6 urte begirada horrekin sortu zen, eta gaur egun jarraitzen dugu, begirada berdinakin lanian. Zergatik gure dugu gaur egun daukagun modelu energetikoa aldatu, ez? Pixkate, jornada honetan landu duzuen, gai eta guzti honetaz gain, gu energiaren begiradatik, badakigulako, sektore hau, energia, bai, energia edo enpresa multinazional handien eskuetan dauela. Honek, biztanleon eskubideetara begira, transparentzia eza dauken, sektore bat dala, eta honek, gure eskubideak mugatzen dituela. Hein handi baten, ba hori, daukogun energia kontsumo handixena bai, eta handi bat, energia fosiletatik dator, honek suposatzen dotzan, ba, kalteakin munduari, eta ba, badaukogulako Euskal Herrian gaitasuna gure energia propioa sortu eta kontsumitzeko. Eta hori guzti horregatik, ba, Goiener jarri zan martxan. Gaur egun, Goienerrek bazkideentzat 100% berriztagarria dan energia merkaturatzen dau, eta energia hori sortzen hasi gitzen 2018garren urtean be bai. Honetaz gain, bueno, energiaren bueltan, energia sektore edo, bueno, ez, azkenean energiak hartzen dauen, hanka desberdinen bueltan, proiektu sozial edo, eraldaketa sozialerako proiektu desberdinak kudeatzen ditugu. Ez da bakarrik sorkuntza eta merkaturatzea. Osea, gaur egun Goienerrek, gero aurreratxo azalduko dotzueten, bestelako proiektuak bai garatzen ditu. Orduan, bueno, helburuekin jarraitzeko esan ahal dugu, ba, gure duguna da, ba, pixkat Euskal Herrian, badalako gure, ba, lan egiten dugun territorixua, oinarrizko ondarea, osea, energia da oinarrizko ondarea berreskuratzea. Eta horrekin esan gure dugu, ez, Euskal Herrian gaur egun gutxi gora behera, gure energiaren 85% kanpotik eratorria da, hein handi batean eratorri fosiletatik datorren energia kontsumitzen dugu, eta horrek esan gure dau, ba, gaur egun, Euskal Herriak 5%, 7%ko, autokontsumo edo, ez, territorio mailan, hori bakarrik sortzen dugula. Dauko askoz, gaitasun handixagoa, daukogu askoz gaitasun handixagoa gure energia sortzeko, eta hori bai izan da ez, igual lehen esaten zana, baina hemen, zi ez dagoen beste eguzki da. Joaten bagara Europako beste herrialde batzuetara, osea, Alemanian gaur egun autokontsumiruten dan, portzentajia, osea, da, osea, increíble. Inglaterran be bai, eta askoz energia gutxiago dauki, ez? Orduan, osea, ulertzea gu badaukagula gure potentziala eta bueno, ba, pixkat hori dala gure, erantzukizuna eta horretan jarri behar garela. Bestaldetik, gure energiaren burujabetza eta subiranotasunaren, lanketa bat burutu gure dugulako, guk gure dugulako izan gure energia kontsumoaren jabe, eta guk gure dugulako hartu gure energiaren, osea, buruta, burugabe, osea, burujabetza horretan, energiaren erabakiak, ezta? Eta horrekin, ba, bueno, pixkat gure kontsumoaren kontrola, eduki gure eskuetan, eta horrekin, ba, pixkat ingurugirora egiten dugun ekarpena, ba, askoz positiboa bai izatea. Bale, aipatu duten moduan, ba, Goiener bere izaeran, kooperatiba danez, bazkideek hartzen daue, ba, pixkat kooperatibako erabakiak, hau da, kooperatiba guztietan moduan, bazkide bakoitzak boto bat dauke. Horrekin egiten duguna da, kontrolaren banaketa eta jabetza, kooperatibaren jabetza, ba, bazkideena izatea. Be bai gure helburu handietako bat da, gure bazkideak, kontsumo arduratsu bat itera animatzea eta bultzatzea, eta horretarako, bueno, rekurtso handixa jartzen dugu, ba, guk bazkideekiko daukogun komunikazio horretan pixkat transparentziaz komunikatzeko. Formakuntza desberdinak burutzen ditugu, kontsumora begiratuta, eta gero, bueno, azkenian sektore energetikoan ematen diesenez hainbeste aldaketa, bai tarifikazio, bai potentzia, ez? Pixkate, badakizue telekomunikazioek eta zelako bombardeuak sartzen dituzten, askotan mensaje horreik ez diezenean argixak edo ez diezenean ondo azaltzen, orduan, bueno, pixkat Goienerretik bai saiatzen gara mezu horrek sinplifikatzen eta ba, jendeari gerturatzen eta pixkat, ba, azkenean energiaren kontsumoaren, kontzientzia be bai, ba, gertuko haua izaten eta ba, guztion ulerkortasuna, ba, pixkat lantzen. Da, bueno, ba, ja hasten bagara pixkat sartzen tripetan, ba, zer da Goiener, ez? Bere momentuan, bueno, suposatzen dut hemen zauzen jende askok ezagutzen dozuela, eta askotan, irudikatzen da Goiener dala horixen, ez? Energia sortu eta merkaturatu. Baina, bueno, pixkat kontestua sortzeko, Espainia mailan, sektore elektrikoan funtzionatzen dugun enpresa guztiok edo pixkat nola dauen regulauta, ez daue ixten legalki enpresa berdinakin aktibitate desberdinak burutzen. Hau da, merkaturatzaile batek, energia merkaturatzen dauen enpresa batek, ezin dau, enpresako ba, CIF edo, izaera berdinakin energia hori sortu. Orduan Goienerren hori, ba, pixkat legalera moldatzeko be bai, enpresa desberdinak sortu behar izan ditugu, eta gaur egun horregatik da talde bat. Talde bat dauena osatuta hiru erakundez. Eta horixe, aipatzen joan nazen moduan, alde batetik hemen ikusten dan ezkerreko aldian izango litzake merkaturatzailea dala, gure etxeetara energia ekarri eta fakturatzen duzkun kooperatiba, gaur egun dauena osatuta, 18.000 kontratuz, osea, 18.000 argindar kontratu kudeatzen ditugu eta ia 15.000 bazkide gara Euskal Herrian. Gero izango litzake erdiko zutabea dala, sorkuntza proiektuak, kooperatiba hau 2018garren urtean sortu gauen eta honen helburua, argi eta garbi izan, horixen, energia berriztagarria sortzea. Gero sartuko naz pixka bat gehiago azaltzen, ze modelutan, ez, eskaintzen dugun energia berriztagarriaren sorkuntza Euskal Herrian. Eta gero izango litzake elkartea. Dala, lehen aipatu moduan, Goiener sortzen da mugimendu sozial moduan, 6 urte honetan pertsona bolontrez pilo bat egon diez, pixkat mugimendu hau sortu eta mugimendu honi forma ematen, eta hori, gaur egun gutxi gora behera 200 bolondrez inguruz, osatutako, horixe, bolondrez sare bat daukagu Euskal Herri guztian zehar, laguntzen dabiena kooperatibaren izaera hau, zabaldu hitzaldien bitartez, eta gain, bestelako proiektuetan be lan egiten daue. Eta elkartearen bitartez, gure aktibitate zentralaz gain, diesela sortu eta merkaturatu, bestelako proiektuak, burutzen ditugu. Gero aipatuko tela, be bai, pixkat gainetik. Bale, eta horixe, oin, hurrengo bi diapositiban sartuko naz, horixe, azaltzen edo zentratzen gure egunerokotasuneko lanak, ze, ekarpen egiten dotzan iraunkortasunari. Eta orduan, hemen, aipatu, ipini dut diapositiba pixkat desordenatu honetan, azaltzen diez sorkuntzako proiektuak. Osea, Goienerrek nolan sortzen dugun, Goienerren nolan sortzen dugun gure energia. Orduan, hiru zati desberdinetan antolatuta dago, eta joango naz, zati bakoitza pixkat holan, modu orokor baten azaltzen. Hemen eskuman agertzen diezen, holan, lau zati horreik, diez Goienerreko proiektu kolektiboak. Hau da, energia berriztagarria sortzen dugun momentuan, badakigu badauzela, makroplanta edo esaten diezenak, teknologia desberdinez inaldiezenak, ez? Eolikoa jartzen dituztenak gure mendixetan, edo, zoruak erabiltzen dituztenak plaka handixek jarteko, autokontsumoa egon ahal da bai, eta bestelako ereduak, ez? Orduan pixkat Goienerretik egiten dugun, irakurketa da, energia berriztagarria sortzera goietzenean be bai, gure lurraldera ekarrita egiten dugu irakurketa, baino erabiltzia, gaur egun, hemen, modu etiko baten, sortzeko, daukogun espazioak, ez? Gure kasuan adibidez, plakak lurrian jarri baino, guk ulertzen dugu inguru giroari ekarpen handixoa egingo dotzagula, erabiltzen badugu gure teilatuak, edo superfizie handietako teilatuak, sortez Euskal Herrian, enpresa pilo bat dauzenez, badaukogula, erabili ahal ditugula horrek energia sortzeko. Orduan, 2018an sorkuntza proiektuekin hasi gitzenien, eta pixkat proiektu handixak irudikatzen gitzuenian, Goienerrek proposatzen zauen eredua zan proiektu kolektiboak sortzia. Horrek esan gure dau, Goienerrek, erosten dauela, energia sortzeko, zerbait, adibidez, mini hidraulika bat daukagula Hernanin, Fagoiaga, eta, nola gure ganatzen dugu, ez? Instalazio hori, orduan, iten duguna da, zabaldu, Goienerreko bazkideek ekarpen ekonomikoak iteko. Orduan, horrek 500.000 euroko balioa badauke, guztion artean, bakoitzak ehuneko biko, gehienezko ehuneko biko ekarpena eginda, egiten duguna da, proiektu horrek modu kolektiboan erosi. Horrekin lortzen duguna da, alde batetik espekulatzeko aukerarik ez ematea, jabetza partekatuak eukitzia, eta horrekin modu kooperatibo baten be bai, horren bueltan sortzen dan energiaren erabakiak guztion artean hartzia. Eta gaur egun, 2018an hasita modu kolektibo horretan, hainbat proiektu gureganatu ditugu. Horra azaltzen diz, Oñatiko urjauzien ehuneko hamarreko portzentaje bat Goienerren esku dau be bai. Gero, I N R-ekin, iparralden dauzen, beste kooperatiba batekin, eurak plakak jartzen dituzte eta eurekin hor, kolaborazio bat daukogu. Eta gero, IGES hasi gitzen, hori, Euskal Herriko probintzia desberdinetako ikastoleen, teilatuetan, plaka fotovoltaikoak jartzen. Plaka fotovoltaiko horrek egiten dauena da, ikastolak egiten dauena da, eurak autokontsumitu eta dimentsionauta dauzenez, osea, behar dauena baino energia, osea, plaka gehiago jartzen dugunez, bertan ematen dan soberakin guztia Goienerrek kudeatzen dau. Hau da, osea, Goienerreko bazkidok kontsumitzen dugu. Eta pixka bat modelu horreikin gure dugu, osea, ez, pixka bat gure energia propioa, Euskal Herri guztian modu distribuitu batean sortzen joatea. Gero bestaldetik egongo litzake autokontsumoa. Osea, gaur egun, Espainia mailan, autokontsumoa itea, posible da, edozein pertsonen eskubidea da, eta Goienerretik be bai zerbitzu eskaintzen dugu. Gure ofizina teknikoaren bitartez, bazkideek euren bideragarritasun ikerketak egin ahal dituzte, ikusteko, euren teilatuetan teknologia desberdinen bidez, autokontsumitzeko aukera daukien, eta pixkat horren, biabilidadia kalkulatzen dugu. Beti be, Goienerretik, bai, sartzen dugun begirada be, hor kolektiboa bada, ze azkenien autokontsumoak individualian egiten dugun momentuan, energia sortzen dan tarte horretan ez badugu kontsumitzen hori sarera doia, orduan kolektibizatzen ditugunean autokontsumo proiektuak, hau da, adibidez, bizilagunen edifizio baten, esan zen da? Sortzen dan energia hori kontsumitzeko askoz gaitasun handixeagoa daukogu. Osea, jende gehiago garelako, batek ez badalako kontsumitzen, bestia egongo dalako kontsumitzen, eta horrekin, egiten dugun ekarpena, etiku hau edo dalako, ez? Osea, sortzen dugun energia ez badugu kontsumitzen, azkenean ez gabiltzelako, helburua lortzen. Eta gero bestalde egongo litzake komunitate energetikoak. Kontzeptu hau da, azkenengo urte honetan Europatik datorren eredu bat, trantsizio energetikoa emateko, eta, guk, Goienerretik uste dugu gurekin oso lerrokatuta doian, eredua dala, eta azkenean, ipintzen dauena da, bai partikularren edo herrien, eskuetan, gure energia, eta energia esan dugunean ja ez da bakarrik energia kontsumoa, ez da energia sektore moduan sartzen dugula mugikortasuna eta bestelako, ekintza pilo bat, horren kudeaketa emateko eta gure beharrak asetzeko, eredu komunitario bat izango litzake. Osea, gaur egun Goienerrek, martxan jarri dugu oin, zerbitzua, baino gure helburua da hemendik eta aurrera begira, osea, bidelagun izatea herrietan, inplikatua dauen, inplikatu gure dauen, edo interesa dauken kolektiboekin, Horixen, komunitateak sortu eta, bertako, behar lokalei erantzunak emateko, pixkat, kolektiboak sortzeko. Bale, hori sorkuntzari dagokizun, ez da bukatzen joateko, ekonomia sozial eta eraldatzaileari lotutako ekintza pilo bat bai burutzen ditugu. Eta, hor, alde batetik esateko, Euskal Herrixen gaur egun, funtzionatzen eta martxan dauzen, sare sozialen parte garela, osea, gu, Reasen parte gara, Olatu Koopen parte gara, eta, bueno, Euskal Herriko herri desberdinetan mugimendu sozialen, lankidetza pilo bat burutzen ditugu. Kontsumo arduratsua bultzatzen dugu, finantza etikoekin egiten dugu lan, eta, autokontsumo edo komunitate energetikoak finantziatzeko, diru laguntzak eta, banka etikoen bitartez kudeatzen ditugu. Gure web orrialde eta, bueno, plataforma, bueno, web orrialdearen bidez sortu dugu plataforma bat gaur egun Goienerreko bazkideak diezen eragileen arteko lankidetza sustatzeko. Gero, genero ikuspuntua eta pertsonak zentruan gure ditugu, bai gure, barrurako, egunerokotasuneko lanera begira eta egiten dugun guztian. Aipatu moduan, hitzaldi desberdinak burutzen ditugu Euskal Herri osoan zehar, pixkat, gizartea kontzientziatzen joateko, bai larrialdi klimatikotik, energiaren kontsumora begira dauen, abaniko handi horretan. Mugikortasun jasangarriaren inguruan be, Goienerren, Bolondresen lantalde bat dau, pixkat hor be hausnarketak eta burutzen ditugunak eta, Euskal Herriko, udaletxe desberdinei, planteamentuak, eitzen dotzagunak. Gero, pobrezia energetikoaren aurka be, lan egiten dugu, gaur egun, proiektu europear baten parte gara, baina, Goiener soziala proiektuaren bitartez, udaletxe desberdinetan, planteamentu eta proiektu, pilo bat burutzen gabitz. Hezkuntza mailan eta be bai, aurten ikasgela pilo batetan, edade desberdinen pilo batetan egon gara, formakuntzak ematen larrialdi klimatikoa eta energia berriztagarrien bueltan. Eta bueno, aipatu duten moduan, ba, bueno, autokontsumorako proiektuak bai garatzen gabiltze eurekin, ba, pixkat horrekin be bai modu integral baten, ba, kontzientzia garatzen joateko eta praktika bidez, ba, gure etorkizunak, ba, gaztetxuek, ba, ikusten joateko, ba, hau posible dala eta, bueno, ba, beste eredu bat posible dala. Eta, bueno, sin más, ez dauket ez da denbora askorik gehiago, orduan, ba, horixen, hau da ekarri dutena. Ba, eskerrik asko, Eider. Ingo dugu lau hizlariak edo, bueno, lau ekimena pasa daitezen, da gero galderak erantzungo ditugu. Oso ondo. Orduan, orain, Usurbilgo Hau, hola itxiko dut. Hau, hola itxiko dut. Usurbilgo 00 proiektu garapen berria, ez da, atez atekoarena. Hemen ditugu, Lur Etxeberria, zinegotzea dena, eta Ibon Goikoetxea, udaletxeko ingurumen teknikaria. Bai. Eta, bueno, denok dakigu, atzo ere esan genuen, ez, 12 urte aurten, atez ateko proiektua Usurbilen jarri ez sortu zela, eta gerora beste herri batzuetan, eta ez bakarrik Euskal Herrian, baita ere, bai, Europan eta eredutzat edo ikergaitzat hartu izan dena, eta orain, bueno, ba, 12 urte eta gero atez ateko hori eta seguraski Euskal Herriko, hondakinen kudeaketan, emaitza, onenak ematen dituen eredu bat izatetik, bueno, ba, orain garapen bat, bueno, oraintxe, ez, pixka bat publikoan edo lehen aldiz aurkeztuko duzuena, ez da? Eta guk eskertzen duguna bereziki, primizia hemen, ematea, ba, nahi duzunean. Hemen. Bai. Bueno, egun on, eta eskerrik asko entzutea. Bai. Bai. Bai, ez? Ba, hoi da, Loreak esan duen bezala, bueno, atez ate sistema jarri gendula, badia ja 12 urte, 2009ko martxoak 16an nintzun, Usurbilko herriak apustu hau, eta bueno, ba, hain zuzen errex esatea, baina ja ez pasadia urte batzuk. Esan, bueno, sistema honekin, ba, batetikan ikusi deuna izan da, herritarran parte hartziakin eta erakundiak, kasu hontan, ez, udalak, ba, tarteko baliabideak jarri ezkeo, ba, bueno, ba, posible dala, ez, eta posible egin deula, orduan, bueno, atzo ibili ginen, hitzalditan hitz egin izan ez mikroa, makroa, guk egia esan kasu hontan, ba, udal eragilea gean ez, ba, lokaletikan nahi gea eragiten, orduan, bueno, ba, ikusi nahi dugu eta sinistu nahi dugu, ba, txikitasun hortatikan, ez, ba, tokiko txikitasun hortatikan, ba, bueno, ia handitzen jute gean eta zabaltzen. Hemen jarri dugu pixkat, ingo dugu sarrera hola orokor bat gainetikan, da gero ja Ibonek zehaztuko ditu beste bi gai. Hemen ekarri ditugu, atez ateko bilketan 2020 urteko emaitzak. Azpimarratu, 20zortzigarren urtean atez atekoa jarri aurretikan, Usurbilen gaikako biltzezan portzentaia zala 30%. Eta, bueno, 2020garren urtean ikustean bezala, gaude 86% batian gaikako bilketan. Gipuzkoakin alderatze baldin badugu, Gipuzkoa da 58in. Eta, bueno, nik uste dut sistema honek eta batez ere Katalunian, ez, gu baino esperientzia handiagoa duela, atez ateko eta hondakinen gai honekin, hor bai ikusi dala beti ondua bosgarren kontenedoria atez ateko, ez, hor, eta ba, esperientziak erakutsi du azkenian, gaikako bilketan portzentaje haue mantentzeko eta biltzen hondakinen kalitatea ere bai, ba, atez atekoak bermatzen dula eta konstantze bat nolabait atez atekoekin lortu ahala, bosgarren kontenedorian, bueno, esperientziak erakutsi du azkenean tendentzi bat daola, ez, ba, berakako tendentzi bat egon duala. Hemen, gero, ba, 2020ko datuei jarraituz, ikuste dugu, autokonpostatzen ditugula 135 tona urteko, denea 583 famili dira. Hemen, 125 famili egiten due nolabait, konposta gune, osea, komunitarioa, konposta komunitarioa egiten du, eta gainontzekoak autokonposta, ba, familia bakoitzak norbere etxean konpostatzen duena. Esan autokonposta hau ja zirkuitutik atatzen duela nolabait, norbeak etxean egiten duen. konposta izango litzakelako. Gero, biohondakinak, 757 tona, Gipuzkoan daude, bueno, gero kilo biztanleko jarri deu, Usurbilen 120 kilo biztanleko, Gipuzkoan daude 33 kilo biztanleko. Barkatu, bai, 75. Gero, ontzi arinak 43 kilo biztanleko egiten ditugu, Gipuzkoan dago 33, paper eta kartoia 61, Gipuzkoan 56, eta errefusa, hemen ikustea 68 kilo biztanleko Usurbilen, hemen sailkatzeian dia 43 kilo dia industriagunean, 17 etxetan biltzen dana, eta 8 kilo biztanleko kale garbiketa izango litzakena. Eta, bueno, ba, Gipuzkoakin konparatze baldin badugu, ikuste dugu errefusa Gipuzkoa mailan daola 177 kilo biztanleko urtean, eta, bueno, ba, klabia ikuste dugu dala errefusa, ez? Azkenean errefusa jeistiak esan nahi du nolabait gainontzeko, gaikako bilketa hori ondo egiten ari geala. Argazki batzuk jarri dugu, bueno, nik uste ja atez atekoa denak ondo ezautzen deula, bi hondakina ia jasotzen ditugu, 10 litroko kubotan, gero daude ontzi arinak eta papera eta kartoia, hauek berriki poltsa batzuk banatu ditugu, 30 litroko poltsa batzuk txukunago egiteko, errefusa ere 10 litroko kubotan jasotzen deu. Hemen beran gero dakau larrialdi gune baten argazkia, hau da, landa-eremun nolabait atez ateko iritsi ezin dan lekutan, ba, larrialdi gunea jartzen ditugu. Honek akzeso kontrolatu badaka. Azpin jarri duen beste irudi bat izan da, eta bueno, ba, hemen ingurun hurbil dakaun, ze zentro komertzial handi xamar bat, eta bertan ere, bueno, ba, atez atekoa posible dala ikustea. Eta hemen argazki honetan jarri dugu hondakin gela bat nolabait, ez, ba, bakoitzak, ba, bertako jatetxe eta restaurantetako, kontenariakin. Eta azkenikan, bueno, Usurbilen aipatu intzala ordenantza bat, eta nahiz eta eraikuntzan kodigo teknikoan jasota eon hondakin gela bat beharrezkoa dela, eraikin berritan, hemen ez zan zehazten, sotuan daon, azpisotuan daon, olekua, eta nolabait Usurbilen ordenantza bat intzanean, ba, bai jarri gendula eraikitzeian eraikin berri horietan eduki behar duela hondakin gela bat, akzeso zuzenakin kaletikan, ba, nolabait biltzaileei lana erreizteko, eta, bueno, ahal dan neurrin, ba, kuboak eta hondakin gela barru hortan sartuta eon daitezen. Eta, bueno, hau da azkenean, iman bada, frigorifikoan jartzean iman horietako bat, eta hau da Usurbilen erroldatzean herritar guzti di, ba, bueno, lehenengo gauza kasik iman hau ematea egite deu, orduan jakin dezaten, hondakin bakoitza nola eta behar duen, ez? Egun bakoitzean zer tokatzean. Eta hemen garapen azkar bat ingo du gainetikan, da gero ja Ibon sartukoa sortzez besteko ordainketan eta baserri konpostan. Lehen esan bezala, 2009 jarri gendun atez ateko bilketa Usurbilen, urtebete berandugo industriagunetako atez ateko bilketa jarri zan martxan, 2011an sortzez besteko ordainketa jarri zan industriagunetan. Hemen sakondu nahi du pixkat, hau da azkenean, bueno, hitza beak esateu ez, sortzezunan baitan ordaintzia izango litzake. Gero, 2012 konpostaje komunitarioa abiatzen da, 2014an dator beste aldaketa nahiko esanguratsua, eta hau da, etxeetan sortzez besteko ordainketa abiatzen dela. Hau da, zuk ordaintzezu, ateatzen duzun horren baitan. Eta honekin lortua nahi izan da, 2015an errefusa leheno astero jasotzen zan Usurbilen, igandetan. Honekin lortua bi astetik behin, pasatzen gea jasotzea. Nolabait errefusa kuboak, ateatzeko 40%ko murrizketa bat ekarri du sortzez besteko ordainketa honek. Hemen esan, Euskal Herrin Usurbil dala, herri bakarra, hau aplikatzen duna, eta bueno, estatu mailan, 15 herritan aplikatzea sortzez besteko ordainketa hau. Eta, bueno, orain ja 2021garren urtean gaude, eta Ibonek azalduko bezala, beste pauso bat ematen jarraitu nahi dugu, azkenean hau ez garapen bada, bilakaera bada, segi behar dugu, bueno, hobetzen da, ez? Pixka bat gehiago, eta epe motxian, udara amaitu eta belaxe, nahi dugu jarri martxan baserri konposta. Orduan, bueno, azalduko du pixka bat zertan datzan, eta. Ibone jarraituko. Bale, bale, nik motxean denbora askorik ez daukagu, esplikatuko dizuet sortez besteko ordainketa zer den, eta baserri konposta ere, eman ditugun pausuak, eta ondo bidean, udara ostean martxan jarriko dugun proiektu hau. Seguraski hemengo guztiak mugikorran tarifa zein den badakizute, eta igual hondakinengatikan pagatzen duzuena etxean seguraski ez dakazuela oso argi. Normala izaten da, merkea egia izaten da, hori beti nik defenditzen duten kontua da, baina ura, argia, zerbitzu guzti horiek konsumitzen dugunan baitan ordaintzen dugu. Ez genuke irudikatuko, argia ordaintzea 100 euro, egun guztia piztuta izan edo itzalita izan. Berdin-berdin ordaintzea. Hondakinakin hoi pasatzen da. 6 pertsona bizi, bat bizi, ondo sailkatu, gaizki sailkatu, erosketak egiteko orduan modu arduratsu batean erosi edo ez erosi, hondakinak berdin-berdin ordaintzen ditugu denak. Bale? Eta hondakinen inguruko legediak eta plangintza guztiak ari zaizkigute gogoratzen behin eta berriro prebentzio neurri bezala. Tamalez gure gizartean patrika ikutzen digutenean reakzionatzen hasten gehalako askotan eta ez lehenago, nahiz eta hezkuntzan dirutza bat gastatzen jarraitu eta lan egin behar den horretan, Usurbilen atez ateko horrek, sortu zigun egoerangatikan eta ja genuen bilketa moduangatikan, ikusi genuen beste herritan hasi ziala sortzez besteko ordainketa aplikatzen, poligonoetan hasi ginen eta esperientzia oso ona izan zen, eta horrekin ausartu ginen, herrira salto egitea. Herrira salto egiteak eta sortzez besteko ordainketa aplikatzeak zer esan nahi du? Batetikan erabiltzailea, identifikatu egin behar dugula. Identifikazio horretan, RFID eta txipak eta teknologiak eta badaude, eta nik esango nuke gaina ildo nagusia hortikan dijoala, baino administrazioak, kobratzeko orduan berme handiak behar ditu. Eta horretarako teknologia oso sendo bat behar zela ikusten gendun, eta R F I D-ekin eta txipekin eta gainera bagenbiltzan, baina ez genituen emaitza ona lortzen, batzutan ez genulako identifikatzen, bestetan bai, eta horrela ezin diozulako herritar bati zerga bat hor, kobratu, eta egin genuena zen QR sistema oinarrizkoarekin eta eskanerrarekin, lehendik ere kalean genituen zintzilikailuetan aprobetxatu, kubo grisak eraman, eta teknologia sinplea da, biltzaileak kubo gris bat jasotzen duenean, kubo hori identifikatu, herritar bat edo etxebizitza batetik lotuta dago, eta ordenantza fiskalak ere egokitu genituen. Usurbildarren ordenantza fiskaletan, hondakinetan, zati bat finkoa da, eta errefusak, euro bat balio du gaur egun, errefusa kubo bakoitzak, eta gaizki sailkatuta baldin badago 3 euro. Eta horrekin emaitzak nahiko azkarrak izaten dira, herritarrei informatzen diozu, aizu, kontuz, euro bat balio du, eta ez baduzu ateatzen, euro hori aurreztuko duzu. Eta ekonomikoki nahiz eta eragin ondo oso nabarmena ez izan, en proportzioan, 7% bat da, uste dut, aldakorrean kobratzen duguna herritarrei, nahiz eta poligonotan pisu handiagoa daukan zati aldakorrak, segituan emaitzak eman zituen. Eta hemen daude, azkeneko urtetako gaikako bilketako gure emaitzak, Lurrek esan duen bezala, 2008an hogeita hamarrean hasi ginen, 71 atez atekoaren hasieran, eta ordutikan, 86% hori daukagu. Eta beko grafikan errefusaren eboluzioa ikusten da, berdea da, guztizkoa, errefusa gorria litzateke poligonoetan jasotzen duguna, eta horia litzateke, kale garbiketa eta urdina etxekoa. Hor ikusten da 14ean urdin horrek nola beruntza egiten duen, hamabost hamaseian, eta hor izan zen, sortzez besteko ordainketa hori aplikatu gendulako. Besterik gabe, idea hori geratu, ez? Badagola teknologia eta aukera bat, hondakinak ere modu justuago batean, ordaintzen hasteko eta hori prebentzio neurri bezala eraginkorra dela. Bale, hori batetik izango litzateke, atez atekotikan etorri bide horretan egin duguna, eta bestea, baserri konposta, urtea daramatzagu proiektu honekin, eta urtea daramatzagu honek ere bere ibilbidea bat badulako, ez? Atez ateko bilketa hasi aurretik, autokonposta, Usurbilen errotzen eta lantzen da asko. Horretaz gain, 2012an, auzo konposta ere lantzen dugu. Herritar batzuk esan dute, oso ondo, autokonposta, baina nik ezin dut egin nire etxean, ez daukadalako lur zati bat, eta nahiko nuke egin, udalak orduan espazio publikoak egokitzen ditu auzo konposta egiteko. Hondakinen munduan nik beti esan dut, gaikako bilketa eta hondakinen kalitatea, kopurua eta kalitatea, bi gauzak dira importanteak eta askotan kalitatea ahaztu egiten da. Atez ateko batek bermatzen dizkizu bi gauzak, Eta gure bi hondakinak karakterizazio txarrenean 2%ko inpropio maila eman du. Orduan, horren kalitate oneko hondakin batek tratamendua gero askoz ere errazagoa du, eta horrek eman digu baserri konposteko proiektuan pentsatzera. Hau ez dugu asmatu, atez ateko asmatu ez zen bezala, Europan bazeuden beste eredu, adibide batzuk, esango nuke garatuena Austrian dagoela eredu hau, baserri konpostarena, eta hiru agente elkartzen gara guzti hontan, bale? Eta esango nuke atez atekoak gaikako bilketan lan egin dula, eta honekin tratamenduan ere salto txiki bat eman nahiko gendukela. Usurbilgo udalak bi hondakina jaso egiten du, badugu landa garapen elkarte bat eskualde mailan lan egiten duenak, eta bere funtzioa eta helburua dena da, bueno, landa eremu bizi bat eta sustatzea. Orduan landa garapen elkarte horrek, administrazioaren aurrean hondakin ez arriskutsuen kudeatzaile baimena tramitatzen du, eta hasierako inbertsioak egiten ditu. Inbertsio horiek beti ere modu oso xumean egiten ditugu, eta administrazioak eskatzen dutena eta duguna litzateke lurzoru iragazkaitz bat izatea, lixibiatuen kontrol egoki bat egin ahal izateko, eta ja, baserritarraren lana errazte aldera, volteadora bat edo jauzkari bat ere erostea. Inbertsio hori landa garapeneko elkarteak egiten du, eta hirugarren agentea litzateke baserritarra bera, bai? Proiektu honetan baserritarra baserritar izaten jarraitzea nahi dugu, tramitazio guzti hori kentzen diogu gainetik, konposta, berak egiten duen bakarra da bere lurra utzi, konpostatzeko, eta horren trukean, tona bakoitzeko 70 euro tona ordaintzen diogu baserritarrari, hori da adostu duguna. Hasten garenean, koste errealak eta uste dugu, hori baino gutxiago izango diala, baino hasi arte ez dakigu. Bai badakiguna da, gaur egun Usurbilgo udalak 148 euro tona ordaintzen dituela tratamendurako bi hondakinerako, eta nik beti esan dut, tratamenduari dagokionez, Gipuzkoa dela esango nuke munduko lurralderik garestiena, tratamenduari dagokionez, 148 euro inon ez dut ikusi, tratamendu tarifa hori, baina hori da daukaguna, orduan erdi preziora jaisten du Usurbilgo udalak tratamendu kostea, eta planta txiki bat da, 50 tona urteko. Txikitik hasi nahi dugu ikusteko zer nola dijoan, eta ikusiko dugu horrek zer eboluzio izan lezaken. Eta importantea dena, baserritarra baldintza bat jartzen dugu oso ondo, nik konpostagatikan lan hau egingo dut, diru sarrera txiki bat izango dut, baina konpost hori nik erabiliko dut. Eta niretzako administrazio bezala eta udal bezala, zirkulua bai ekonomikoki eta bai ingurumen aldetik bertan ixten da. Primeran, hori, eta hori da baserri konposta, erakutsi nahi dizuet, bideotxo bat, volteadora hori erosi genuenean, proba bat egin behar izan du genuen, makinak ondo funtzionatzen zuelako, eta bideo txiki dauzkat ikusten direnak. Hau da baserritarra bera, guk kamioiarekin utzi, eta bera volteadora horrekin estimatzen dugu astean behin, volteo hori eginda, nahikoa litzatekeela. Baserritarrak berak dauka egituratzailea, kasu honetan, oilotegi, badauka ondoan, eta horko ximaurrarekin eta, egituratzailea bertan izango genduke. Eta hori da volteo prozesua, eta hau zen, lortu genduen konposta handik aste batzuetara. Epe, barkatu. Hau, bai, manta horrekin tapatzen dugulako, gure klimakin eta hezetasuna eta kontrolatzeko eta lixibiatuak eta gutxitzeko, baina hau zen lortu genuen emaitza Usurbilgo bi hondakinarekin, eta nahiko gustora gelditu ginen, proba hau bakarrik egin ahal izan dugu, orain dela ja 3 urte pasa dira, eta berriki jaso, landa garapen elkartea ja hondakin ez ez arriskutsuen baimena lortu du, kudeatzaile bezala. Eta helburua pixka bat hori da. Hau herrian bertan lortzea, eta esango nuke bi hondakinen kudeaketan, eskala horretan beste pausu bat dela, ez? Autokonposta txikitik, auzo konposta auzo mailan, baserri konposta, herriko baserritarrekin kudeatzeko, eta ja, gero ja izango litzateke eskala industrialeko konpostatze plantak, ez? Eta hauxe da lortu genuen emaitza, eta plantan ikusiko baldin bagenu ze gure egitasmoa, Hauxe da. Hemen gure kamioia etorriko litzateke hona, hau da hormigonatu genuen eremua, gorriz dagoena, hemen utziko genuke gure bi hondakina, behian, balsa, bueno, lixibiatuak jasoko lituzketen balsa batzuk lirateke, lixibiatu horiek rezirkulatzeko asmoa genduke, lona horiekin tapatuta daukagunez, prozesua berak hezetasuna beharko luke eta aurreikusten dugu hori berzirkulatuko gendukela lixibiatu horiek, egituratzailea hemen izkinean, eta bueno, prozesua aurrera dijoan heinean, volumena txikitzen denez, bueno, hemen pilatu, eta azkenean, bueno, teja honetan konposta lortuko litzateke eta baserritarrak berak erabiliko luke. Hau Usurbilen, baina bai egia dela, eredu hau Euskal Herrian adibidez Arabako Lautadan niretzako ez dauka zentzurik, herri txiki horietan bi hondakina hartu eta Gasteizeko konpostaje planta batera eramatera. Badakit hasi diela Araban ere, baserri konpostaren proba piloto batzuk egiten, eta ongi etorria izango da. Eta guk, nahiz eta planta bat oso oso gertu izan, nik uste ekonomia zirkularrean eta herri mailan hondakinen zirkulua ixte horretan, lehenengo pausoa izango da, eta ber lortzen dugun hastea, eta, bueno, beste batean etorriko ginateke ja emaitzak erakustera. Haixe ba.